dantza emanaldia ikustera hurbildu zarete guztiak. Mendez mende iraun duten dantzari dantza, Bizkaiko dantzen indarra, eta Gipuzkoako dantzen bilduma laburra izango dira emanaldiaren atariko aurkezpena egingo digutenak. Urrundik heldu naiz eta gogoaren baitan, doinu entzutetsuek emango diote bidea ondoren izango diren fandango bizi bezain dantzagarriari eta Urkiolako Aita San Antonio sormenari. Urkiolatik Lanestosako uztai koloretsuez, Bizkaia agurtu eta sahatsak plazarako taxututako ikuskizunari amaiera emateko Etxaun Iruriri keinu egingo zaio, bere agur zuberoarekin. Sahatsa plazan, irudi eta doinu anitzez gozatutako ikuskizuna hastera doa.
Uztailaren amatean, dantzaki eskolaren emanaldia izango dela Zore Azul, 7 hasita. Eta uztailaren 17an berriz, itxasi Euskal Kultur Taldeak arratsaldeko 7etan eskainiko duela bere emanaldia Zore Azul ere. Berandu baino lehen, berriro ere elkar ikusteko aukera izango dugulakoan, eta azpeiti dantzaki emanaldia bat kantelatu izana eskatuz, agur eta ongi bizi.